poquito más. Se aspire bien. Vale. Vale. Gente, exacto. Vale. Bueno, arratsaldeon, bilkurari hasiera emango diogu. Gaur ohiko osoko bilkura ospatzen dugu. Maiatzaren 29an, arratsaldeko 7:00, hurrengo gai zerrendarekin. Hor betiko lez beti komentatzen dugu, mozioa dago azkenengo puntuan, nahi badozue lehenengo puntura pasatzea ez dago problemarik, baina, bueno, danon erabakiaren arabera. Ze 12 puntu dire, luze samarra egingo da egian bilkura, orduan nahi dozuena. Bai. Vale. Igual, garaino lehenengo zera akten onarpena eta egingo dugu, eta bai. Vale. Lehenengo puntuan, 2024ko martxoaren 20ko eta 21ko eta maiatzaren 13ko bilkuretako aktak onartzea ala badagokio. Akten aldeko bozkak. Vale. Eta orain bai, 12. puntuan dagoan EH Bilduko osasun zentroari buruz aurkeztutako mozioa, bigarren puntura pasatzen dugu, eta eztabaidatzen dugu edo bozkatzen dugu. Bai. Lehenengo esati akats bat egon dela eta gaur konturatu naz, eta konturatu gara, eta bosera maile, beste alderdezitako bosera mailei pasau dutzet, eta hemen publikoki akatsa euskerazko esati zen dau, erderazko zuzen dau, eta hemendik parkamena eskatzi, eta oin hasiko naz irakurten. Berrizko udaleko osoko bilkurak herri honetako herritarren ordezkari gisa Osakidetzari ondoko hau jakinarazi nahi dio. Kontutan hartuta, maiatzaren 24tik aurrera berrizko osasun zentroan 3 mediku izatetik bakarra izatera igaro dela. Kontutan hartuta, egoera hori ez dela ustekabez sortu, baizik eta duela hilabete batzuetatik ezagutzen zen zerbaitetik. Kontuan izanik ezinezkoa dela mediku bakar batek 5.000 biztanle inguruko herri hau herritarrek merezi duten egokitasunez eta duintasunez hartatzea. Kontutan hartuta, premiazkoa dena bakarrik hartatzeko asmoa dutela jakinarazi zaigula, baina ez dakigula nork baloratuko duen urgentzia. Pazienteak berak, administrariek, erizainak, mediku bakar horrek, berrizko udalak zera eskatzen dio Osakidetzari. Berehala edo atoan betetzea berrizko osasun zentroan utzik geratu diren mediku biren lanpostuak. Da igual erderaz behira kurrikotiak eta laburretan eta kaskorik estaban. El Pleno del Ayuntamiento de Berriz, en representación de la ciudadanía de este pueblo, se dirige a Osakidetza para comunicarle que, teniendo en cuenta que a partir del día 24 de mayo el Centro de Salud de Berriz pasa de contar con 3 médicos a tener solamente 1, teniendo en cuenta que esta situación no ha surgido de un imprevisto, sino de algo que se conocía desde hace varios meses, teniendo en cuenta que es imposible que un solo médico atienda a una población cercana a los 5.000 habitantes de la forma adecuada y digna que se merece nuestra ciudadanía, teniendo en cuenta que se nos ha comunicado que solo se atenderá lo que sea urgente, pero ni siquiera sabemos quién valorará la urgencia, si será el propio paciente, el administrativo o la administrativa, el personal de enfermería, el único médico que quede. Este ayuntamiento exige a Osakidetza la inmediata incorporación del personal médico que cubra las 2 vacantes que se han producido en el Centro de Salud de Berriz. Vale. Bueno, gu aipatzea guztiz ados gauzala mozioagaz. Jakin badakigu, alkatetzatik bidala izala gutun bat, egoera larria zalako, eta herritar guztiok enteratu ginean egoeraren inguruan kartel bat irakurriz.
eta kartel horrek esate bana literalki irakurrite, emate ban mediku bakarrarekin gelditzen ginala. Orduan logikoki, bi eskaera luzatu nebazan. Bata, nahita ez, berez mantendu behar zirela 3 plazak, berrizek zituen 3 plazak, horrela ulertzen zalako, berrizek 3 plaza izan ditu baina artean, eta 3 plaza horiek bermatu egin behar zirela bai edo bai, eta gero bestetik, bete gabe gelditzen ziren 2 plaza horiek, ahalik eta azkarren bete araztea. Josuk esan dago, horrak atxikitxo bat egon dela mozinoan, ahalik eta azkarren euskarazko bertsinoan agertzen zen, eta erderazkoan, inmediatamente, euskarazkoan atuan izan beharko litzateke, horrekin ados gagoz, guk eskatu genuen ahalik eta azkarren, baina, atuan eskatzea zilegia da, eta horrela izan behar da, ze berrizek ezin du horrelako egoera bat bizi. Jaurlaritzak osasun sailetik bota eban bere erantzuna, gutxienez, bai, sinatuta dago, 3 plaza horiek mantenduta bermatu egingo dituztela, ez dagoena bermatuta da, bigarren gai hori, hau da, 2 plaza horiek ez direla bete eta bete arazi behar dituztela. Zentzu horretan, ados mozioarekin eta horri utzi beharko diogu, erantzunkizun hori bete ezatela. Yo voy a estar a favor de esa moción y creemos que tiene que haber un seguimiento para que las plazas se mantengan y se cubran. Bale, bozkatzera ingo dugu, mozioaren aldeko bozkak. Bai, eskerrik asko, aurkeztu duzuen mozioagatik eta helaraziko dugu osasun zerbitzura, ahalik eta azkarren, bihar bertan. Bigarren puntura pasatu dugunez gai hau, jarraituko dugu 3. puntuarekin. Kasu honetan izango litzateke 2024ko martxoaren eta apirilaren alkatetza dekretuen berri ematea. Horren harira edo... Eskerrik asko. Igual hasi aurretik entzun dugu, ez da, bilkurak euskara hutsean egiten dugu. Orduan, horrelako kasutan, ez daiten egon inungo kexarik bilatu beharko dugu sistemaren bat, inbertitu behar bat dugu pinganillo gehiagotan, inbertitu beharko dugu. Bilkura horretik igual galdetu beharko dugu, non hork behar badeu. Hori da. Dekretuekin segiduz, ez da pape konkretu egolan esateko, baina dauz kiroldegiko grebi dela eta hainbat itzulketa, hainbat, ez dugu kontau behin nibentzat ez dugu kontau, baina asko die. Eta horre, zalantza bat sortzeako ez, itzulketa horrek udalak momentu honetan udalak hartzen duz bere gain. Enpresiek ordainduko dozkuz horrek, edo ez? Horrek itzulketok... Udalak bere gain hartzen dauz? Bai, udalak egin behar ditu. Itzulketak bai, baina udalak ez da kalte ordainik jasoten enpresien aldetik? Zerbitzua ez da delako eskaintzen? Segun greba eskubidea bada tarteko, Bai, langileek euren greba eskubidea hori bermatu inbiak, horrezteko guzalantzik, baina gure dudie da, emoten ez dien klasiek, ez dugu zordainduko, suposatzen dut? Ez. Eta? Hori be, igual konsultatu inbeharko da, ez dakit?
hirugarren batekin prestatzen dugun zerbitzua eta gero guk kobratzen dugun tasa. Bi esparru desberdinak diz, naiz eta bata bestearen ondorioa izan, bi esparru desberdina diz. Guk kobratu aldugu nahi dugun tasa, gure kabuz jartzen ditugu ordenantzak, gure kabuz jartzen ditugu salbuespenak, eta bar, eta bestetik da, ematen diguten zerbitzu bat prestatzen badan, edo ez. Ez prestatzeko aukera dao, osea, ez leuke egon behar inolako bete arazpenik gure partetik greba eskubidea bermatzeko, baina beste bide batetik ez dut uste fakturatu aldutenik hori ez bada da zerbitzurik emon. Bai? Hor ikusten dut nik desberdintasuna. Dena den konfirmatuko dugu eta begiratuko dugu. Seguruenik nik esaten dudan moduan dala, Osea, ez da fakturatzen ordu hori. Normalean hori izango zan koherenteena. Orduko fakturatzen dute, eskaintzen den zerbitzuaren arabera, ez bada gauzatu, suposatzen da, baina probatuko dugu esan daben moduan garaino. Eta gero dauz beste hainbat, terrazan inguruen batzuk baimen ibarik gero dauzela, beste batzuk baimen ez da dela berriztu. Gero dauz beste hainbat, terrazan inguruen. Batzuk ez dekela baimenik, beste batzuk baimenak ez da bezala barriztu, eta bar. Eta hor, zalantza bat sortu jaku, ze uste dugu, batzuk, badakigu pandemiatik datorren gauza badala eta arazo batzu bezala, baina uste dugu batzuk ordenantzi ezin da bila bete. Ez dakigu, ordenantzi barrizti edan asuntue, edo, baina zer, ze batzundako, ezin eskue da ordenantza hau betetzi. Teknikariak hori komentatu ban batzorde baten, eta berak esan azkenean egokitzapen bat egin behar dela bai edo bai, baina horrek ekarriko da bela atzetik ordenantza pixkat egokitzea. Egoera berriei, eta batez be, eskatzen denaren arira ere, hori edo malguak izan, edo ez izan, hor eztabaidatu beharko dugu, kasua kasu, ze terraza guztiek ez daukie egoera berdina, espazio berdina bez, batzuk daukie plaza publikoetan, beste batzuk espaloi estuetan, segun kasua egokitu beharko litzateke horretara ere. Orduan bai, hori horrela litzake. Momentuan egingo dana da, regularizatu malgutasunez, pixkat egoera. Pandemiatik ona, hartu dire espazio batzuk neurritik kanpo. Eta hori nik uste guztiok ezagutzen dugule, eta neurri horiek ipini behar dire. Non ipini neurria hori da pixkat eztabaidatu beharko dugu. Bale. 2003 puntuan, laugarrena, 2023ko aurrekontuaren kitapen kontu ematea, batzordetik pasatu gendun, eta hor bi aipamen alde batetik aurrekontu emaitza positiboa dala, 500.000 eurotan, zbana zerratzen, txesan gotzuet, 573.000 eurotan emaitza positiboa, eta gero kerakin aldetik, hor komentatu dugu moduan, eta urtero komentatzen dugu moduan, batez bedagoz kasu honetan bi kontzeptu, finantzaketari lotuta dauden kopuruak, eta horiek dire 416.460 eta gastu orokorretarako diruzentzako gerakina, orotara 876.000 euro, biak zenbatute, hori izango nitzateke nolabait gelditzen zaigun gerakina, eta horri kendu behar zaio aurreko urtetik konprometitutakoa, eta hori gero aurrengo kontu ematean argitzen da. Emaitza positiboa esan bezala, eta gero bestetik gerakin aldetik emaitza positiboa ere gerakina daukogu, eta hurrengo puntuan azalduko dut. Esan bezala, urtero behin kitapen egin ostean, egiten dana da aurreko urteko
gastu konprometituak direnak aurrekontuan txertatzea, 2024ko aurrekontu hartzen txertatzea, horretarako ikuskaritza bat egiten da eta ikusten da zeintzuk gastu lotuta egon daitezkeen edo lotuta dauden. Eta horiek nolabait zerrendatu egiten dire eta hor urteten da kopuru bat. Orotara 377.000 euro aurreko urtetik eratortzen direnak. Horiek txertatu egin behar dire bai edo bai, eta nondik ataratzen da diru hori. Esan dugu zan bi kontzeptu horietatik. Alde batetik, diru zaintzako gerakinetik ataratzen dire 281.000 euro, eta ukitureko edo finantzaketa ukitua duten gastu horietatik 96.000 euro. Orotara esan bezala, 377.000 euro izango lirateke aurreko urteko konpromesuetatik eratorritakoak. Eta orotara gutxi gora bera geldituko zaizkigu 700.000 euro libre erabiltzeko. Eta hor batzordean komentatu gendu zen, pare bat kontzeptu egoazala txertatzeke ere, alde batetik udalkutzako kitapen positiboa, 58.000 bat euro direla, eta bestetik gaz eta horrelako enpresei Aldundiak giratutako kitapenetatik lortutako kitapen positiboa, beste 37.000 bat euro uste zirala. Hori ondo etorria guretzat, eta esan bezala 700.000 euro ingurutan kokatuko litzate gure erabilpen garbia. Gero hurrengo zera, puntuan, hori da, bigarren kreditu aldaketaren berri ematea, parkatu. Hor, txertatzen dire 26.000 euro, 26.620 euro, hor badakizue guzki plakak eta jarri ditukula herriko 3 eremutan, Berrizburun, Kiroldegiko estalkian eta Matzako deposito gainean. Eta horietako instalakuntza batetik argindarra, sortutako argindarra ganoraz ebakuatzeko, Iberdrolak eskatzen zuen ebakuazio linea hori modernizatzea. Orduan, txertatu behar dire bai edo bai, 26.000 euro. Zekaro, plakek sortzen duten argindar kopurua, dagoen azpiegiturak ezin du zurgatu. Hor txertatzen dire horiek 26.000 eurook horretarako. Hurrengo puntua, hori da, hurrengo aurrekontu aldaketaren berri ematea. Hor, lurralde batzordean komentatu izan dugu, zelan urazpiegiturak eta hobetze aldera proiektutxo bat landu izan dela ofizina teknikotik, batez be bi gai landuz, bata izango litzateke granja usteko bidetik urrodi berri bat sartzea, 310 metro linealeko luzeran sartu behar da odi berri bat, batez be, Uribe aldera joaten den ura arazo barik eramateko. Gaur egun beste lotura bat duko Uribek, eta lotura berri honegaz, 300 metroko lotura berri honegaz, oinartean egon diren arazutsuak ekiditu egiten dire. Orduan txertatzen dire, 55.000 euro, odi berri hori granja ustetik sartzeko. Eta gero proiektuak berak, badeuko beste atal bat, momentuan ez da txertatzen diru hori, 2025 urtera begirako kontu badalako, auzo guztietan, baserrietxeetan dagozan kontagailu horiek digitalak bihurtzea. Badakizue udal biharginak egiten ditula kontagailu guztien irakurketak eta lana errazteko, arintzeko, efizienteagoa edo eraginkorragoa izateko, kontadore horiek digital bihurtzea,
Beharginak bakarrik egin beharko luke baserri kanpotik, table batekin, irakurketa egin, zuzenean tabletera joango litzatek ez irakurketak, eta behargina ez da sartu behar, ez baserrira, ez baserri ostera, askoz beharinago egingo lituzke irakurketak. Eta gero udalarentzako ere, irakurketak izango lirateke zehatzak, unean unekoak, eta gero horiek ere fakturatzeko, herritarrari zuzentzeko, katzkitziagokin eta bar. Hori litzateke aurrekontu aldaketa honek dakarrena. Hirugarrena, aurrekontu aldaketaren berri ematea. Edo hori izan da azkenengoa, ez da, hori da, markatu. Ezkain beste aurrekontu aldaketa, hori da, zera, ordainketa epearen puntua. Hau da, 2024ko lehenengo hiruhilebetekoaren kontu ematea. Kasu honetan, ordainketen arira. Hor ikusi duzue, zera, antolakuntza batzordean komentatu zen, pixkatxo bat igo izan dela ordainketa EPEA, 30 egunetara, 30,45. Teknikoak berak azaldu eban, hori, hurrengorako murriztu egingo dela, hor faktura batzuk egon direlako tarteko, hainbat denboraldi baten egon direlako horreten dute, eta horrek eragiten dago bataz bestekoa igotea, baina ondoagoz legearen barruan, eta hurrengorako esan bezala berak horrek ikusten dago hori murriztu egingo dela. Hurrengo puntuan, 2024ko 104 aurreko ekitalditako gastuak. Hor badakizu batzutan gertatzen dela, aurreko ekitaldiko fakturak, batez be, zerrendatuta dituzuenak, bat dago ez dana aurreko ekitaldikoa, 2021ko hori komentatu zen batzordian bebai, eta arrazoia pixkate komentatu zen, batzutan enpresei pasatzen zaie ez dutela giratzen faktura giratu behar dutenean, eta orduan aurreko ekitalditik eratortzen diren faktura horien kopurua 8.000 eta piku eurotakoa da, eta horreteko zuez zerrendatuta enpresak eta bar. Nire nama jakin Bidezabalena 2021-tik zergatik da, zergatik ezako ordaindu. Komentatu gendun batzordean. Igual, eske horregatik eban nahi. Bai, teknikoak komentatu ban, ez dutelako giratu faktura. Eurek ez zuten giratu faktura? Orduan, ez badute giratzen faktura, nola horrenduko dugu, ezinezkoa. Eta gero egia da, arlo bakoitzak izan behar duela, bere gastuaren fiskalizazioa hori aipatu zen, baina azkenen ardura, da hirugarrenaren ardura. Bai, horregatik esaten dizut, eske fiskalizazioaren arabera, osea, ez aurkitzia, 2021ko faktura bat giratu gabe, Claro, bai. euren aldetik bai, gero eskatzen da biz, dirua. Claro, bai. Itzen jata pixka bat arradua. Bai. Nina gertatzen dire eure ipatu zan arlo teknikotik, gu horretan ez gara sartzen. Eta horri Bidezabaletik eurek egiten dabe faktura bat? Udalekuetatik. Bai, udalekuet, baina eurek kontratatzen dabe jendia eta eurek giratzen dabe faktura bat. Bai. Eurek ordainketak egin daukiko dabez, baina guri giratzen digutena, giratzen digutenean. Eta ez da lehenengo... Ez dut esaten udaldetzean arazo dela, baina... Azkenean Bidezabalekin, zube badakizu, zelako arazo dugu zen komunidadien, orduan horregaitik aldetu dut. Jakiteko zeraitik. Bai. Bale, eskerrik asko. Bai. Gero, faktura horiek tekniko eta guaz eta eurek ematen dira azkenean iritzea. Bai, garraino. Bai, hori horrentzik. Etxain, enbundagon da, Hola. Eurek ematen diote, datorrenian gu ogasunetik bideratzen ditugu tekniko bakoitzari eta tekniko bakoitza konprobatzen du eta sinatzen du faktura hori. 2021ko hori sinatuta dago arlo teknikotik. Guk gure barne kontrolak berriro be
fiskalizatzen ditugu, pasatzen ditugu. Bale. Ez horregatik dut esaten udaletxeena, baina eurek eure barnien ez aukitzi hori fiskalizaute azkenien gastu bat auki dabe. Oso arraroa da, oso arraroa da. 2000 faktura ditugu urtean, zehar, gutxi gora bera, 2000 edo 2500 faktura, orduan, egisa da guk behar eman behar dugula gure kontrola, bakoitzak, baina guri beha ez gara konturatzen, ni lehenengua, eurak ez konturatzia arrarua da, zu enpresa bat zazenian, edo faktura aldozunean, edo diru bate eskuratzeko dakasunean, ahaztea normalena da, ordaindu behar dunak, ahaztea, ez? Baina, gero, badinotzut, teknikora junda, eta tekniko esan du, bai, hau eginda, eta beraz nahi sinatzen dut, eta orduan ordaintzen dugu, eta orduan ekartzen dugu onera, zuek onartu eta gero guk ordaindu, bale? Eta 2022an ez dute egin bardina? 2022an ez dute begiralerik auki? Ez da hori teknikaria konfirmatuko dizu. Kasu honetan, hori da, berak konfirmatu dizu, berak eramaten du honen kontrola, hori ezin dizut esan. Vale. Bueno, hau zera, batzordean ditaminatu gendun, orduan boskatu egin behar da. Aurreko ekitatutako gastu hauei aurre egiteko aldeko boskak. Abstentzioak. Bai. Esati guk ez teko gola berez, gastu egin badia ordainu bidia, baina ez dugu fakturak ikusi, ez teko guinungo eragozpenik honek ordaintzeko, ez da besterik, Vale. Vale, 9. puntuan, Berrizko udalerrian, gazteek alokairuko etxe bizitzak eskuratzeko diru laguntzak aurreutzen dituen oinarriak onartzea. Horre batzordean komendatu zen pixkat ez da, aurten froga moduan neurtze aldera, berze eraginkortasun euki aldaben horrelako diru laguntza deialdi bat ataratzea, batez ere gazteek errazago izan dezaten alokairuan etxe bizitza bat lortzeko. Begiratu izan dire hainbat araudi, udalerri desberdinetakoak, eta gutxi gora bera hau landu da, ez da, 18 eta 15 urte bitarteko gazteentzat zuzendua izango litzateke. Hainbat baldintza eskatzen dire, ez da, logikoki bizikidetza unitateko kide batek ere ez izatea bere jabetzabeko etxe bizitzarik, eta erroldatuta logikamente egon behar dire zera, alokatutako etxe horretan, eta gero gutxieneko edo gehienezko soldata bat ezartzen da, 28.000 euro gordin baino gitxiago izan behar dela, urtean jasotzen duena bizikidetza unitate hori, eta oro har finkatzen dire 250 euro hilero, nolabait alokairu hori laguntze aldera. Bateragarria litzateke Jaurlaritzak aterata duen laguntzarekin, eta helburua esan bezala izango litzateke hori, neurtzea, araudi honegaz, aukera badagoan, edo herrian dagozan gazteek, aukera dukien, pixkate, arintzeko pixkate duten gastua, ezta? Eta bai esan behar da, ordainketak udalaren partetik urtea amaitu ostean egiten dirala, orduan pixkat nolabait emantzipaziorako prozesuan dagozan gazte berrientzako aurtengo deialdia ez litzateke izango, baina urtarrilean ataratzen badogu, urrengo deialdi bat ere, 2025ko deialdian, eta hoia publizitatzen badogu, 2025ko urtarrilean ja emantzipaziorako bide horretan sartu nahi dutenek aukera izango dute. Hemendik eta abendura bitartean norbaitek ikusten badago, igual ja sartzen gara alokairu baten. Ze badakigu, urrengo urtean
udalak gehi jaurlaritzak duen diru laguntzarekin, hor, aukera bat izango dugula alokairuari aurre egiteko. Bueno, esan bezala, froga, piloto modua planteatzen da, eta ez dakit, bai. Honen erire, lehenengo uste dugu akats bat dauela, esaten dau, eskariz egiten den momentutik 6 hilabete dauzela erantzuteko. Eta gero esaten dau, eskari hostien hilabire egingo dugila ordainketak. Eskari hostien ez igual onartu eta gero, ez? Hilabira. Hori zema, hori. Sortzian. Bai, normalean hor ipintzen dire 6 hilabete araudi gehientsunetan, hori dalako erantzuteko epealdi orokorra. Baina gerora, ordainketak bai finkatzen dire 2 hilabetera emango direla, orduan bai. Bale. Beste zabantza batzu dugu guzez, badaki guztien bat etxe dauzan libre berrizien alokailuan moteko aukeri eukingo leukienak? Zer alokailuen momentu honetan uste gu bat dauela? Bai, gutxitxo. Merkauen? Gutxitxo. Hor badakizu aspaldi egin zala pixkat azterketatxo bat. Kopuru zehatza, ez dutxuet esango buruz, badakizu hor atara gehinkela datu bat, batez ere ur kontsumoa dela eta orduan etxe bizitza utzek ez deuki ur kontsumorik eta argi deukogu ehun etxe bizitza inguru egon daitezkela egoera horretan. Ibia dela eta ez dela ere, hor gogoratzen badozu atara gendun gainkarga bat etxe bizitza utzentzako eta hor egin zen azterketa hori. Jakiteko zenbat etxe bizitza utzegoa zan herrian. Eta, egia da, ibiaren inguruko gainkarga txikitzen duen arautegi horrek salbuespen nahikotxo ditula tarteko, teknikariarentzat zoramena izaten da, segiten dituzten alegazioak nahikotxo dire, alegazio horiek onartu egin behar dire, zehaztuta ditugun baldintza horiengatik, orduan nahikotxok nolabait ies egiten dute gainkarga horretaz. Eta hori gai bada osnartzeko gure artean. Baina oroar, galderari erantzunez, ehun etxe bizitza inguru, fijo dagozala momentu honetan utzik. Horiek merkaturatzea izango litzateke nolabait helburu bat. Hori abotzatu bidan, gero da tope bat, 750 eurotik gorako alokairuak ez die diruz laguntzen. Bat baino espadau, horrek marketen dugu prezizue. Hori 800 eurotan badau, ez teko zaukerarik diru laguntzen honetara, ez? Claro, merkatua pizkatea aztertu da, ikusteko metro karratuko zenbat ordaindu beharko litzateken herrian, gehien jota. Badakigu baten bat 900 eurotan jarri dutela, baina hori gero da partikularraren diru naia, ez da? Eta hori demasa da. Baina bataz besteko atarata gehien jota 750 eta piku eurotan egon beharko litzateke gehien jota alokairua merkatuko prezioetan. Baina, gero, bakotzak egiten du nahi duena eta hor dago dekogun arazo larriena. Komertzioarekin gertatzen dena ere, lokal komertzialekaz. Zer nahi dugu ataratzea berriz baten lokal batengatik. Ostras. 600 euro, 700 edo 800 euro ordaintzea 40 metro karratuko lokal bategatik, gian ez da bidezkoa, ez da. Hori da dekogun, ez da bidezkoa. Guk hori, zalantzak horre dago, kopurekin, gero soldata brutu da, ez? 28.000 euro bruto. Hori umere emada da betxien eta bi soldata sartzen badie, gainitzen da oso errez. Eta ez tekezetan soldata ondizek izen behar. Orduan, kopuru horrekin, zalantzeko, argi dau, honek gauzak ondo dauzela, baina merka hori barik ez dugu ez erraiten, eta kopuruek egokizek ez badie, ez dugu gauz ondirek egiten.
guk hor deko guzalantzak, guztu dugu aztertu dela, eta gero ikusten dugu aurrekontuen kopuru minimoa jartzea, kalkulu garreza die. 10.000 euro pasatxoaz, 4 diru laguntza musikez, 4 urte osorako. Ez dakit, igual 10.000 minimo jarrete minimo moduen. Igual gero kriston demandia dago eta biosu gehiago, baina bai ikusten dugu hori. Kopuruek apurrat birpentsatu emiko litzakezela eta diru minimo bat aurrekontuen jarri, posible bada etorriko dienei laguntzeko. Bai, izan dugula, azkenean da nolabait astea eta baloratzen astea egoera, orokorra, eta igual egin beharko dugu kanpainak badakigu jendeari kostatzen zaiola Jaurlaritzak dituen programetan euren etxe bizitzak atxikitzea, baina igual egin behar dugu bai kanpaina berezi bat horretarako, ze azkenean onurak badagoz, ez da. Zure etxea lagatzen badozu Jaurlaritzaren esku, Jaurlaritzak hartzen du alokairuaren gastua, eta gero etxea buelta behar zaizunean, Jaurlaritzak zuzendu edo egokitu behar du zure etxea aurreko egoerara. Badakigu horrek zailtasunak ekar ditzakela kudeaketan, baina da zerbait ziurtasun bat, ez da, jabearentzat. Niri ez badit alokairuan jarri dio dana, niri ez badozta ordaintzen, Jaurlaritza egiten da kargu, Jaurlaritzak ordaintzen dozta alokairua. Babes bada, eta gero etxea izten badezkie parkatu espresioa baina etxun kristo, Jaurlaritzak egokitu behar dozta, ez da. Ez dago txarto. Ja, nire esperientzia propizioz, nik matizen nendeko dalako pisu bat, eta nik alokabideri emondo dalako. Zer gertatzen da, ez dagoela informaziorik. Ez badukazu informaziorik, eta horrez gain gertatzen dena da, eta berri zen nik uste hori dela arazue, eskaera txikitze da, baina berez ofertiz emateko da. Hau da, etxe bat baldin badago, orduen, persona horren esku dago berez merkatu ez, eta zelan alokabidek emoten badutzuz. Zer da, 500 euro, eta merkatuen ateratzen baduz 700, hor dago bakoitzaren, ez dakit, printzipio izaera eta lalakoa. Era berien nipetzetan dut, igual, interesgarritzea izango lizela, edudal moduen, alokabideen inguruko informazio zabaltzi, ez dago, berez. Ni entera honintzen, badeko zelako inguruen jenti, eta norberako era propioz egiten dagoelako. Baina interesgarritzea izango litzake, horren zabalkundetxo bat egitea igual. Bale, besterik boskatzera ingo dugu. Diru laguntza araudionen aldeko boskak. Nola zai. Abstentzioak. Bale. A ber, urrengo puntua. A ber, 2000 amarrean, ez da? Durangaldean emakumeen kontrako indarkeria kasuetan jarduteko eta koordinatzeko protokoloaren idazkaritza teknikoaren kontratazioa egiteko kudeaketa gomendio bat onartzea Elorrioko udalari. Hau guztia horrela irakurrita erraza. Badakizue urteak daramatzagula Elorrio, Durungo eta Bainogaz batera Durangaldeko indarkeria protokoloa kudeatzen eta protokolo horri bide ematen. Orduan, urtero, Elorriok hartu dau eskuduntza zerbitzua kontratatzeko. Eta juridikoki egokiena litzateke, gauzak horrela izan da, zela usatitan banatzen dugu gastua, 25% udaletxe bakotzak, kudeak eta erreda esaten dena enkomienda de gestión, ez da? Horrelako prozedura martzan ipintea eta Elorriori baimentzea eskuduntza hori, kudeak eta eskuduntza hori. Eta hori da ekartzen dena, agia da, ez dela diktaminatu batzordean, ekar daiteke gai bat diktaminatu gabe bilkuran onartze aldera,
eta ekarri da horrela, badirudi juridikoki horrela egin berzalako, eta ibili direlako hor teknikoek euren lana egiten, eta argitu da, erarik egokiena hau litzatekela, kasu honetan Elorriz hori, eskuduntza hori ematea. Irakurri gozu pixkate hitzarmena, argi gelditzen da. Bozkatzera ingo dugu, aldeko bozkak. Gero, 11. puntuan, dekogu 2025-erako herriko jaia onartzea. Eta, gure proposamena urtero lez izango litzateke 2025-ean San Pedro asteburuan jausten da, jaieguna pasatzea Santa Isabel egunera. Ez dakit horre, Honetan beste gauza batzukin suerta baku eta hainbeste bider errepikatu dugu, eta azkenien lortu dugu eitie, eta honaz berdina. Uste dugu badala garaiz santutegi alde batera izteko, eta igual herriko beste eragile, sindikatu eta enpresekin egun egoki bat adosteko, beti zaten dugu moduen, igual ez da komenik garrizena, Santa Isabel egun jai izetik, eta igual jentie gura dugu beste egun bat izetik. Orduen ez dugu alde botoko. Bozkatzera ingo dugu, aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak. Eta, 12. puntuan geneukan mozioa, orduan azkenengo puntuan galdezkeak. Ez dakit galdezketan nolan zozertuko zuen. Lehen urten dugu gaitzek ez, kiroldegiko langileen greba, eta gure hori jakitie ia udala jarriran, udal moduen bai enpresia ez da bai langileekin harremanetan, eta ia egoeri ezein jan, konpontze bide dauen, edo zer pasten da. Arlo politikotik ez egia esan, arlo teknikotik ibili dire batez enpresarekin hitz egiten, eta hitzarmen berria hortarteko dagola, lortzen duten hitzarmen berri hori gauzatzea, eta pixkat horren zain gagoz gube. Guk ez dugu problemarik langileriaz hitz egiteko eta argitzeko eurek dituzten nahiak. Baina badakigu horrelako gaiak ez direla errazak izaten, kasu honetan enpresa bada, baina sektorean hainbat enpresa dagoz, esan ginke agian ez dela zentzu horretan enpresarik kalte berena aktitude aldetik, sektoreak agintzen dugu eta beste eragile batzu dago tarteko erabaki hauetan. Baina, gu prest hitz egiteko eta egoteko eurekaz. Eta geldituko gara, argituko dugu abertzen den egoera. Gonbidatzen bagituzu, gu prest udal moduen, udal batzan ordezkari moduen, agertzeko prest gauz. Gero beste bat, eskatu gendun espanaz erratzen aurrekontuen inguruen izan zen eztabaidan, aterpetxeko umiei zehozelan kulturetxeko sarreri bermatzi ero bentzete aukeri emotie kiroldegikue eta hiliek aurrera doiez eta gauzi da ez dugula ondino hori bete. Eta guk ez dugu hain gatz ikusten. Eurekin bildu gara eta ez dugu hain gatz ikusten. Orduan ez dakit, ez da asmorik betetzeko, edo zein dan ikusten den arazua. Ni dakidana, esango dutzuet arlo teknikotik badabilela lanketa hori egiten. Norartino dagoen lanketa hori eginda ez dakit. Hori horrela esan behar dutzuet, baina bai teknikoa badabilela horretan aterpetzearekin. Esango diot eta Carmen, noizko epemuga bat ipini eta argitu dezatela, bideragarri egiteko. Azkenean hartu dugun konpromiso bada eta
zailtasunak medio, bale? Baina, bueno, bideragarria da, gure horrela pentsatzen dugu, osea, Osea, neure desitan dauzela. Desitan dauz. Gero beste bat. Kirolde gizen, eskatu gendu bere garaizen, aldagela familiar bat ekie, eta, bueno, horbe, nik ez dinot, obra bat etxeko egonlik ez arazuek, eta diru esartu bida, eta, bueno, baina, bueno, uste dugu badauela espazizue, horri bide emoteko, eta herrizen zati batek denporaz eskatu duen gauza bat da, eta denpora barriz egokitzen hasteko denpora bebadiela uste dugu, eta orduen guztu goiakun zuen kompromiso hartzie aurrera aterateko, ez dugu benetan gatzik uste. Ez dugu, badauz, espazizuek badauz aldagelak, borondatea burua baina ez da gure ustez, ez dugu engatzik uste. Ez dakit aldagelie momentu batzutan bakarrik erabilidan holan, biltze eskatu biko da, baina uste dugu ez dela engatxa. Ze besteleko batzutan iketa. Eta ez diegu baino gehiago besteleko batzutan. Nik uste hor zango neuke bi atal egon leik ezela, bale? Epe laburrera bideratu daitezkenak, eta epe ertain edo luzera bideratzekoak. Epe laburrera bideratzekoa lirateke gaur egungo espazioa kontutan hartuta eta gastu xume bat aplikatuz bideragarri egin daitekena, eta gero benetan guk dikogun instalazioa kontutan hartuta oro har, osotasunean, horri ze buelta eman eta horrek zer ekarriko lukeen ganorazko aldagela batzuk izateko, zentzu horretan, hau da, albidetzeko, aldagela mistoak, eta eta komentatu genduzan bestelako errealidade batzuk be badagozala, eta hoiei be aurre egin beharko diegula. Ez bakarrik, aldagelak misto eran erabiltzeren gaiak, ez da. Orduan, konpromisoa hartu genezake, hori nik uste gako txartean erraza litzatekela, ofizina teknikoari behar izan hori helarazi hiritrakotik, eta lurraldek teknikoren bat kontratatu, ikerketa hori egin dezan. Hau da, epe laburrera zer, eta epe ertain eta luzera zer. Eta presta diezagutela, bai edo bai. Ez dago besterik eta konpromeso hori guk bai hartzen dugu edo hartu aldugu. Eta epe laburra zeke da. Zen dator uda, adibidez piztinen erabilerarako momentu... Guk ezin genezake, ezin gehinke hori nik uste horrela esan behar dugula. Gu teknikoak ez gara eta teknikoak esan beharko digute epe labur hori zein dan. Hilebetekoa, bi hilebetekoa, badakigu administrazioa zelakoa da dan. Obra bat egin behar bada, nahiz eta diru gitxi izan, da diruz gitxi zer da, 20.000 euro, 40.000 euro, 15.000 euro, segun zenbat diru inbertitu behar dan, horrek atzetik prozedura bat dakar. Eta prozedura irekia baldin bada, ja 2 hilabete dire. 15.000 euroko gitzapen baldin bada, kontratu txiki bat baldin bada, agian arindu daiteke. Baina irekia baldin bada, horrek ja mugatzen gaitu guztiz. Eta hori askotan da, kostatzen zaiguna herritakoari helaraztea, ez da, segun eta ze prozedura martxan jarri behar dugun, epeak luzatu egiten zaizkigula. Ez da guk esatea honi edo ari edo hori askotan komentatu dugu, kontratu txiki bidez arindu daitezke gauza. Baina hortik aratago gastua baldin bada, ezin dezakegu esan, eta behar dugu proposamen zehatza jakin, bestelan, ezin dugu esan abeitu bai hilebetean. Ezin eskoa zaigu hori izatea. Baina alik eta azkarren bai. Baina epe laburrean beko, piztinetan izen behirrien, epe laburrera beko aldageletan ezingo zan aldagela bat hartu horretarako. Eta esan 6 dauz. Ez dakit, egokitxapena ez dau bier. Aldagela da, bai egoti giltz bat, nun familia horiek eskatu daizela eta erabiltzeko 6 aldagela dauz.
Bai. Ez dakit, bat erabila izan, eta ez da egin behar txapenik, osea, ez dakit, oza, da aldagela bat. Hori baldin bada aukerarik egokiena eta erabiltzaileentzako erosoa baldin bada betik gora ibiltea. Eta beti gara da goiti bera, bera, aretan eskileretan. Baina da irtenbide bat epe laburrera. Gabizaten, ez aldagela baten ez bestien ikusten ez da, egun gure ez da persona bat, Ukitzi aukera hori. Aukera, persona horrek aukeri eukitea. Baina ikusten gendun hori, ez? Azkenien da apur bat, nik segaitu jundio bera, da bustike eta eskileretan. Zuk, ez dozu inor derrigortzen horre. Da, aukera emotik gure danak erabila ezen. Bai, bueno, hori teknikoen eritzia behintzen jakitea, egokia uste dugu dala, baina aukera hori baldin badago, nahiz eta egokiena ez izan, horregatik, osea, da, epe laburrera, azkenien, aukera hori, familia horiek aukera hori eukitie. Eta, gero ja, egingo dugu, egin behar dugune, baina, epe laburrera, nik uste dut horko aldagela bat erabiliako izan. Eta hori, uda datorrela, eta, komentatuko dugu teknikariarekin, berak zer itzi dukon eta bideratu alba da, valorazio horren arabera, bideratuko, baina beti hori valorazio teknikoa zein dan jakin beharko hori argi eta garbi. Amaitzeko, nagusien etxeko lizitazio ezin dan egoera, zelan gauezan, nosarte dekogu. Bai, horre, zera, badakizu aurrekontutan, guk zertatu genduzan 110.000 euro, komentau genduzan, bi aurreikuspen genitula, 10.000 bat euro gutxi gora bera, gaur egun guk kudeatzen dugu tabernako materiala erostea, orduan erosketa horietarako gutxi gora bera 1.000 euro eta beste 1.000 euro kontrataziorako. Gertatzen da, lizitazioan, kalkuluak atarata, hitzarmenak kontutan hartuta, aurre balorazioak emote bala, hori 80.000 euro inguru. Baina, lizitazioa gelditu da basamortu, eta kontsulta desberdinak eginda, hor hitzarmena ez da egon guztiz egokituta egoera errealera. Hor egin behar izan nire kalkulo berriak, eta gutxi gora bera aurrekusita genditu 1.000 euro horiek urteten dire. Horretan atara beharko dugu, 4.000 bat euro ustut direla, gutxi gora bera, finkatu bari dago guztiz presioa, tekniko horretan dabil, azte honetan ibili da, eta alik eta azkarren ataratzea, eta helburua litzateke, irailaren lehenengo asterako, suerte pixka bataz, esleipendun bat deukogun, eta zerbitzuari eusteko moduan dagoan enpresaren bat bitartean, nagusi bintzea jarretuko dago oinarteko funtzionamentuan, eta horrez dago talkarik. Talka egon daiteke, ez bada lizitazio berri horretan inor aurkezten. Ze hor, begiratu beharko genduke, konsultatu beharko genduke, kontratu txiki bidez, noiz arte luzatu aldogun gai hau. Baina, presio berri honetan, espero dugu, non horre zartzea. Hori da pixkate labur bilduta. Oingo kontratua zeuen ekainak 30 arte? Bai, hori da, gero luzatu inberko dugu, bai, parkatu. Bai, ulertu ez dazu, Carmen? Parkatu, esan dotzat, nosarte zeuen oingo kontratu, eta uste dut, ekainak 30 arte, orduen luzapen bat egongo da. Esan duzu, ikusi beharko dela, igual espadago lan funtzionetan, igual kontratazio edo esleipen eredu berrikusi biko da, eta beste gauzatzuk badeko zidea batzukuk. Berro dozu ez? Bale, eskerrik asko. Bai.